Bueno, puntu honetan gaude eta zergatik puntu honetan. Zati puntu honetan egiten du diakoekin trasbasea. Hau da, diakoak egiten daue karrera erdixa eta guk egiten du beste erdixa. Behobia normal baten, atentzinoak izango dira Pasaiko portutik metaraino 100 korrikalerien gutxi gora bera. Arrisko handiena da bihotza eta biriken asuntuak. Hau da, alde batetik zirkulazioa eta beste alde batetik arnasa, ez? Orduan bai dala komenigarrixa, esikia, behobia, aposte bat indutelako edo preparazio bai, bape preparazio bai. Norberan injarrak, norberak bere korputza ezautuin bidau. Eta hori oso importantia da. Gomendioak, dudeipez, aurretik garbi dauena da, jakin bidala ze frogain bideozun, rekonozimentu mediko bat garrantzitsua da. Eta gero, importantia baita hidratazioa. Behobia niretza da konpromiso handia. Oso egun berezixa da, guretzako, gurutze gorrirako, baina, bueno, esan nahi duna da behobia arriskoa handiko froga da, eta lehen bai lehen pasatzea nahi duen froga bat. Eta, bueno, behobian badakizu, arriskoa handiena zein dain, eta behin, pasautxakun korrikalari bat, alegin guztiak ingeben, baina ez geben lortu biziri mantentzia. Eta alegin guztiak in, eta gainera alegin guztiak in, eta ondo eginda gainera. Urringoko egunean, hartu gehen bere familixako dei bat, nahi zuten gurekin batzar bat itea, jakiteko gutxi gora bera nola izan zian gauzak, zehaz mehatz gura egin jakitea. Eta, bueno, familiarek gurutze gorriko kide guztiei emunoskun kriston ejemplo ona, zeren eta etorri zian eskerrak emutera. Etorri zian eskerrak emutera, zatik eurak gura egin gauza bakarra zan guri zelabait eskertzia atentzio hori ona izan zala. Eta alegin guztiak ingebela euren kideatik, ez? Eta guretzako hori izan zen, premisiorik handixena.